Gara. Adriana eta Simon. Gure esperimentua zizare saltoka deitzen da. Erabilitako materialak dira txutxezko zizareak, ura, bikarbonatoa, artaziak, binagrea, taperra eta edalontzi bat. Gure jarrabideak izan dira. Mostu txutxezko zizareak, gero txutxezko zizareak, bota taperrara. Bota bikarbonatoa urara. Laugarren pasua da botara, urara, bikarbonatoa, txutxezko zizareak. Bosgarrena da itxaron 15 minutu. Seigarren pasua da urara, bota, binagrea. Orain itxaron behar dugu 15 minutu. Ikasten du. Zazpigarren eta azkenengo pasua da hartu txutxezko zizareak eta bota tapero horretara. Ondorioak dira. Gure esperimentua zizare saltoka deitzen da. Materialak dira. Txutxezko zizareak, bikarbonatoa eta Binagrea. Eta binagrea. Gero Moztu dugu. Ja, eta bai jau. hartuko dugu zizareak. No botanik ez.
Ze asko. Eta ez dugu itxaron 15 minutu, baina igual ez du atera, baina hau dago esperimentua.